Txillardegi maiz esaten zuen beharrezko ez den hizkuntzak goiz edo berandu porrot egingo zuela, eta egia da esan nahi dut, beharrezkoa ez baldin bada hizkuntza bat, orduan beharrezkoa den hizkuntza, behar du hiztunak, personak bizi egin behar du, eta ahalik eta ongien bizi nahi du, eta bere ongizaterako hain zuzen ere, erabilgarria zaion esan nahi dut, beharrezkoa zaion hizkuntza baten aukera egingo du. Aukera egin dezakezu motibo nazionalagatik, abertzalea zerara, eta orduan konturatzen zera zure hizkuntzak ez duela gauza handiri balio estatus sozioekonomikoan edo profesionalen aurre egiteko, eta, bueno, baina, eta zure militantziari esker, zure euskalduntasuna erakusi nahiko duzu, eta etengabe saiatuko zera euskaraz hitz egiten eta bar, baina maila pragmatiko komunikatiboan, beharrezko hizkuntza erdera baldin bada, eta erderak zure bizitza, zure ongizatean laguntzen baldin badizu, profesionalki eta barta, orduan ezinbestez aukera hori ezin duzu galdu, bestela Basarri-Zuloan geratuko zera. Esan nahi dut, gure gurasoak zergatik geratu ziren Basarri-Zuloan, eta ez ziren hasi fabriketan eta abar. Fabriketan eta abar asteak hain zuzen ere erdaldun zekarralako, erderez ikasi behar zen nuen, mundu modernoak zekartzkien, abantailetaz baliatu nahi baldin bazen nuen. Eta orduan, kontua da, beharrezkoa ez den hizkuntza hori eragozpen iturrire bihurtzen zaizuela. Alegia ez dizula balio modu duin batean sozialki bizitzeko. Eta orduan, baldin eta ez baldin bazera oso abertzalea, orduan Euskaldun asko zer egin du. Euskaldun asko amore eman du eta horri begiratu dio. Alegia hizkuntzaren balio komunikatibo pragmatikoari begiratu dio eta ez euskaldun izateari. Eta amore eman du eta hain zuzen ere azken batean zer gertatu da. Erdaldun berri asko dagoela herri honetan, ni ere bai. Esan nahi dut, erdaldun berriak era, euskaldun jaio ginenok, eta gero erdara ikasi egin duen, eta euskaldun berriak alderantziz egin du prozesua. Beraz, erdaldun berriak, erdaldun berri osatua dago, jaiotzez familiez lehendabiziko ama hizkuntza euskara izan zuen, baina gero ama hizkuntzaren muga guzti horiek ikusi ondoren, erdaldundu egin zen, bere sozializazioa eta bere lanbidea eta bere mundua zabalduala, eta hain zuzen ere, erdaldun berrientzat, askorentzat, gehienentzat, euskara askorentzat, euskara hartzekin bide eta harrotasun bide eta esan nahi dut, duintasun bide baino gehiago izan da, hain zuzen ere, eragozpen bide. Azkenerako gainera, erdaldun berri askorentzat, euskara galdu indute, eta gero ez dira ondo sentitzen euskaraz. Eta nahiago dute, askotan gertatzen da gainera, naiz eta euskaraz jariotasun hobea izan, erderaz hitz egiteko ohitura handia dutela euskaldun etniko horiek, nik euskaldun etniko deitzen dieta, hain zuzen ere, ez direlako kontzientzia nazionala iritsi. Eta orduan, euskaldun etnikoak edo naziotasun, beren euskalduntasuna estatus nazionalera igo ez duten, erdaldun berri horientzat, erdera askotan eragozten bide eta araztu eta oztopo bihurtu da, eta hain zuzen gorroto sentimentu ere bai. Hori ere fenomeno oso ezaguna da, munduan eta hemen ere, hain zuzen ere, bezure ama hizkuntza gorrototzera iritsi zaitezke, baldin eta zuk ez baldin baduzu ama hizkuntza horrekiko atxikimendurik, eta zure bizitzaren balio guztiak ikusten baldin badituzu zure estatus laboralean, eta hizkuntzaren baliogarritasuna edo balio komunikatibo, pragmatiko, ekonomikoetan baloratzen baldin baduzu zure mundua eta zure bizitza, autogorrotora. Eta autogorrotoa fenomeno ezaguna izan da, eta oraindik ere jakitzeko litzateke hemen hori erabat gainditua daukagun.